Bueno, ba, bildu daltaldetik gaurkoan Patako gaztetzera etorri nahi izan dugu intzuitu ikusteko nondik nora dijoan gaztetzeko kideek abiatu duten proiektu kultural eta gizarte mailako proiektu hau. Eta baita ere, ba, bueno, azkenengo egunetan egondako hainbat gertakariaren inguruan ere gure jarrera azaltzeko. Bildu daltaldetik lehendabizi nahi duguna da berrestu aurrekoetan esandako argudio berdinetan. Patakon gaztetxe hau behar batetik sortzen dela, auzoetan dagoen ekipamendu mailako behar baten ondorio sortzen dela, eta baita ere, maila kultural eta sozialean gabezi bat dagoelako. Horretan esan nahi duguna da, azkenan proiektu hau ez dela bizilagun batzuen kapritxo bat, baizik eta behar bati erantzuten diona. Bestalde batetik, esan nahi duguna baita ere da, behar hau, beharrezkoa izateaz gain, galari ez diola ezer kostatzen. Eta hori ikusi dugu Kukutzako gaztetzeko 13 urte horietan auzoari egindako zalantzarik gabeko eskaintza kultural eta soziala udalari ez diola euro bat ez dara ikustak. Bestalde batetik salatu nahi genuen azken egun hontan Patakoneko kideek sufritu duten jazarpen poliziala. Uste dugu jazarpen polizial honek helburu politikoa dukala eta helburu politiko hori azken finean badela giroa berotzea eta bizilagunen arteko talkak sortzea. Bestalde batetik baita ere, udalaren jarrerari buruz hitz egin nahi genuen. Udalak esaten du, gai honetan ez daukala zer esanik, baina guretzako ezinbesteko aktorea da gai honetan Rekalden izan zen moduan. Udalak izan beharko luke auzoei zerbitzuak eskaini beharko liekena, eta ez du egiten, eta horren ondorio sortu da Rekalde sortu zen moduan, orain Uribarrin ere auzokideek bere lan bolondresaren bitartez dinamika hau abiatzeko beharra, eta bestalde batetik udalak bere bitarteko hirigintza bitartekoen bidez baimentzen du eraikin bat 50 urtez utzik egotea inungo ekintza edo jarduerarik burutu gabe. Orduan bada parte eta lehen baino lehen sartu behar da gai honetan mundu guztiarekin hitz egitera. Patakon gaztetzeko kideek manifestazioa ditu duten biak arratsaldeko 7:30etan Uribarriko eskolako plazatik bildu bertan izango da. Bildu Patakon gaztetxaren alboan izango da eta batez ere interes pribatuak lehen dituzten aurrean posizionatuko da, beti egin izan duen moduan. Eta bestalde batetik iragartzea, datorren udal batzan gaztetxe honen aldeko mozio bat aurkeztuko dugula, baina ez hori bakarrik. Pentsatzen dugu, udalak bitartekoak jarri bat dituela, mota honetako eraikinak 50 urtez utzik ez egoteko. Eta zentzu horretan ere eskatuko dioguna izango da, hemen ematen diren gestio guztiak elkarrizketa eta kontsentsuaren bidez bideratu daitezela. Orduan, ba, hori iragartzea baita ere, mozioa aurkeztuko dugula eta batez ere aldarrikatzearena hau ez dela bizilagunen kapritxo bat, hau behar bati erantzuten dion auzotarrek abiatutako dinamika bat